Venga, Axular ikastolara joko dugu, ontxe gu Ecomask taldea, ja dagoeneko konektatua dagoen taldea. Ecomask, kaixo, Kaixo egunon, ondo entzuten gara? bai, Primeran. Bale, 3 minutu dituzue, 3, 2, 1, aurrera! Kaixo gu Ecomask taldea gara eta lehenik eta behin taldearen izena sortu da, maskarilla ekologikoak egiten ditugulako. Axularreko batxibiko ikasleak gara eta egokitutako teknologia iruda inprimagailuak dira. Hemen ikusitu dezakezue taldearen partaideak eta bakoitzak jokatu duen rola proiektuan. Hiru arazo hauei konpontzea pentsatu genuen, plastikoa itsasoan, material sanitario falta eta gorren komunikazio arazoak maskarien ondorioz. Eta horretarako konponbideetan pentsatu genuen, iruda inprimagailuetaz baliatuz, plastiko berziklatuarekin maskarilla gardenak egitea. Ezkerreko argazkian ikusi ezakezue pentsatu egun prototipoa, estruktura finkoa du inprimagarri izateko eta transparentea gorren komunikazio arazoa konpontzeko. Hemen ikusi ezakezue egin dugun prototipoa, eta ezkerrekoa aurrerago egingo genuken beste proiektu bat da, respiradore palkak egitea pentsatu dugu ere. Gure bezer objektibak ospitalak, enpresak eta pertsona partikularrak dira. Ospitalei dagokionez, bai pribatuak eta publikoak materia sanitario hornituko ditugu, eta enpresei dagokionez, haien produktuak patrozinatzeko nere hornituko ditugu maskarillez. Eta gainera, pertsona partikularrek maskarilla behar dituztenez ere, haiei salduko dizkiogu. Beste arazo batzuk dira hondakinak murriztea, itsasoan dauden plastikoak kentzea eta maskarillak, pertsonak erabiltzen dituzten maskarillak birziklatzea. Dagokienei beste pertsonei funtsezko baliabideak horiek dira, banaketa kanala online eta denda fisikoak dira, prozedura izango da maskarillak digitalki diseinatzea, materiala lortzea, mutsukak ekoiztea eta horiek saltzea. Eta azkenik materialak plastiko birziklatu eta inprimagailuak izango dira. Zerbaitik oraintzen naute, ekologikoa, merkea eta desberdina delako gure proiektua. Eta kompetentziatik desberdintzen gaituena, hiru problema soluzionatzen dituelako. Eta hemen ikusi ditzazkezue gastuen taulak goian, eta behan irabaziak. Gure produktua ikastolako hainbat lagunei eskaindu diegu eta beraien ustez gure proiektua erosoa, dotorea, errentagarria eta berritzailea da. Hemen dakazue gure proiektuaren eskema txiki bat, nola egin dugu langileak kontratatu, lokala alokatu, irudi inprimagailuak erosi, plastiko berziklatua lortu. Zer, plastiko berziklatua material gisa erabiliz, irudi inprimagailuekin maskarillak ekoiztu ditugu eta norentzat, lehen aipatu bezala, ospitalentzat, enpresentzat eta pertsona partikularrentzat. Eta azken finean, esan dezakegu gure proiektua inklusiboa, ekologikoa eta eraginkorra dela. Hortxe, 3 minututan egindako aurkezpena, eta orain, epaimaikideen txanda, Donostiako sustapenetik, Ainhoa Aldasoro ere bai, nola ikusi du aurkezpena? Zoriondu nahi nizuen egindako lan guztia, ze ikusten da lan asko egin dezutela ideia honen inguruan. Batez ere nabarmendu nahi nuke oso ideia inklusiboa dela, eta bi esparru gaur egun egoera honetan asko kezkatzen gaituenak landu dituzutela. Bata, ze egin dezakegun jasangarriagoa izateko maskarillaren erabilera eta hor berziklagarriak izatea oso puntu positiboa da. Eta bestetik, komunikazio arazoak dituzten pertsonek nola bizi dute egoera hau kontutan izan dezute eta irtenbide bat mahai gainean jarri. Oso polita iruditzen zait ideia eta uste dut nolabaiteko sentsibilizazio eta prestakuntza bat egon beharko litzatekeela atzetik denok ere ardura hori hartu dezagun, ez? Eta jarri gaitezen beste batetako maskarilla horiek bermatuta,
neurri guztiak betetzen dituztela, eta abar, ez? Pentsatzen dut hori ere kontutan izango zenutela ze pega jarri behar dituzten jendeak, ez? Konfidantza izateko zuen produktu berri horrietan. Zoriondu baita prototipo bat egin dezutelako, erakutsi dezutelako, eta hori azkenean beti asko jazten dutelako aurkezpenak, eta 3 minututan sintetizatzea lortu dezutelako zuen ideia. Argi ustez gelditu dela, ez dugu oraingontan soinu arazorik izan, osea, baita ere hori puntu positibo bat izan da, eta zorionak denei. Bueno, Ecomask taldea, Xularreko lagunak, oraintxe bertan entzun duzue, Donostiako sustapenetik ere bai, zoriontzen zaituztete, zorionak guztioi. Eskerrik asko. Eskerrik asko.